txartel bakarra erakunde eta talde ezberdinen artetik edo aldetik helburu jotzen den honetan, bintzat guk hala ondorioztatzen dugu, denok hitz egiten dugulako horretaz, gure ustez, eztabaida bera zentratzea da momentu honetan importantea litzatekena, eta argitzea, ea benetan denok gauza bera esaten dugun, izendapen horretaz ari garenean. Ea gauza bera ulertzen dugun eta hala espaldin bada behintzat adostea zertaz ari garen eta ulertzea zertaz ari garen. Euskal Herria Bildun txartel bakarraz hitz egiten dugunean, guk ez dugu soilik teknologia bera eta txartel euskarri bera erabiltzeari buruz hitz egiten. Hori bada helburu bat, noski, lehen esan dudan bezala, edozein euskal herritarrek izan bere lurralde barruan eta izan euskal lurraldeen artean bidaiatzeko txartel bera erabiltzea, baina guk uste dugu arantzago ere joan behar dela eta hori baino gehiago ere badela txartel bakarra. Gure ustez jakitun ere erritmo eta realitate ezberdinak ditugula abia puntu herrialde diferenteetan, herrialdeen arabera, uste dugu helmugak bat izan behar duela eta helmuga edo hori gertuago edo urrutiago egon horretara jarri beharko genituzkela eta bideratu beharko genituzkela egin beharrekoak eta beraz indarrak. Ez dezagon urrats gehiegi eman norabide okerrean eta gero eman beharreko norabidea izateko edo berbideratzeko berandu izan ez dadin. Eta egin beharreko bideak zertara hurbildu behar gaitu edo zer helburu bilatu behar dugu, 3 puntutan bereizten dugu eta honen inguruko iniziatiba da aurkeztuko duguna. Batetik, lehen esan duguna. Akaso evidentea dela, baina esan behar dena. Txartel bakarra izatea denok, edozein delarik ere herrialdea, edozein delarik ere garraiobidea, operadorea, hau da denok txartel berberarekin aritu ahal izatea.